Ongitorri guztioi. Bigarren modulari amaiera emateko, laugarren atala aztertuko dugu. Hau da, komunikazioan erabiltzen diren arau eta gidak. Jasangarritasuna aurrera eramateko, enpresek, politikariek, merkatuek edo bestelako interestaldeek informazio erabilgarria behar dute eta baliagarria beraien erabakiak hartu ahal izateko. Eta arlo honetan, konkretuki, kontabilitateak zeresana badauka. Konkretuki, guk garatuko duguna izango dira jasangarritasun txostenak. Kontabilitate soziala hirurogeigarren hamarkadan sortu zen, baina 80garren hamarkada arte ez zuen izan nolabaiteko arrakasta. Agian, bultzada honek hamarkada horretan eman ziren ingurugiroaren aurkako hondamenak direla eta sortu egin zen. Aipagarria adibidez, Exxon Valdezek izan zuen izuria Amerikako kostaldean. Izuri hauek zirela eta gizartean edo gizarteko zenbait interestalde azten dira erreakzioa portara hauen kontra. Eta ondorioz, enpresa batzuk azten dira beraien borondatez informazioa ematen interestalde hauei bere ingurugiroarekiko daukaten portaerari buruzkoa. Zertarako, seguruenik arrazoi nagusia izan zen bere irudia bermatzea edo hobetzea. Jasangarritasuna txosten hauek erabilgarriak izan daitezen, hau da, erabiltzaile ezberdinak hauetan oinarrituta erabakiak hartu ahal izateko, txosten hori eskatzen zaio kontabilitateari eskatzen zaion informazioaren ezaugarri konkretu batzuk. Hau da, informazioa izan behar du konparagarria, sinesgarria eta materiala. Txosten hauei aplikatzen baldin badiegu, urte kontuei, urte kontuak egiteko eskatzen diegun ezaugarri berdinak, zer da lortuko duguna? Osagarri egokia izatea. Gaur egun arte, bi eratako jasangarritasunari buruzko informazioa dauka. Alde batetik, informazioa legalaren barruan agertzen diren zenbait informazio mota, batzuk ingurugiroarekin erlazionatuta, kutsadura, edo aspektu soziali buruzkoa. Eta bestalde, enpresak jaulkitzen duen borondatezko informazioa urte kontuekin batera, baina dokumentu edo txosten independiente baten barruan. Bi aukera hauen artean, gaur egun garatuena, bigarrena da. Hau da, borondatezko txostenak. Enpresak erabakitzen du borondatez informazio hau sortzea, eta urte kontuekin batera biltzen du. Zertarako, normalean bere reputazioa mantendu edo betzeko, hau da, interestalde ezberdinekin dituen erlazioak sendotu ahal izateko. Borondatezko txostenen artean, seguruenik gaur egun arrakastatxuena, azkeneko urteetan gehien eman dena eta gehien erabili dena, Global Reporting Initiativek aurkezten duen posibilitatea da. Eta honekin, bukatuzat emango genuke bigarren modulua. Horrengo artean.